Musikagintzari eta kantariei erreferentzia ugari egiten diezu eta batez ere bati fedea diozula aitor diozu eta hain justu da Ibon Erregeri. Bai, Ibon tira, musikari handia izateaz gain, lagun ona ere bada eta tira, liburu hau publikatu horretik irakurtzeko pasanion eta bere iritzia noski importantea delako ezagutzea nire kasuan. Eta gero nahi izan nuen behin liburuak kalean aurkezpenetara eta bere ondoan joan, ze hori da, talentu berezirik ez dugunon aukera honena da hori, talentu duen jendea inguratzea eta beraz, Ibon gonbidatu nuen aurkezpen emanaldietara eta oso zintzoki baietz esan zidan. Bai, nik ere fedea diot berari, eta orduan banekien proposamena intzidanean oraindik liburua ez zian bidali eta nekien ere horretan ari zinenik. Orduan proposamenarekin etorri zen ari naiz hau idazten eta lagunduko zenian aurkezpen batzuk egiten. Bere ustez nahiko aurkezteko moduko, irakurralditan aurkezteko moduko lana zelako. Jakina hor barne erritmo bat duelako lerroz lerro egiten duen ibilbide horrek eta hortaz gain horri alde guztietan agertzen diren musika aipamenek ere ematen zuten aukera handia nolabait soinuz janzteko irakurraldi publiko bat. Orduan, nik ere fedea diodanez berehala esan nion baietz, gaina edozein liburua gutxiago gustatuta ere ezin nion ezetzik esan, eta aspalditik du gara dizkideak eta elkarrekin aritu izan gara, elkarren lanak aurretik irakurriaz, berak nizan behin artikuloren bat, zuzentzeko edo iritzia eskatzeko, eta nik ere nire kantuetako letrak eta berari beste inori baino lehenago esango nuke pasatu nizkiola lehenengo diskokoak, bere iragazkitik eta nola zeiritzi ematen zion, ez? Beraz, kafea eta gaietak ekimena dago zuen elkarrekin liburu aurkezteko moduan oinarrituta, ez da? Esango nuke, gure adizkiantza edo garai hartatik, edo kafealeaken garai hartatik, 2012 aldetik hasi ginela elkarren berri izaten, eta orain, egon daiteke hor lotura bat, orain liburua holtzara eramateko garaian, azkenean erabaki dugun moduarekin. Izan ere, hori erabaki horretik egon zirelako beste saiakera batzuk, haien artean bat oso interesgarria izan zitekeena ustez, nik irakurtzea bere gogoetak, baina horretan liburuak hartzen zuen beste zentzu bat, ez? Eta interesantea da nola heldu ginen nahi gabe horretaz konturatzera, ez da? Bere gogoetak nire ahotsean joaten ziren beste eremu batzuetara, ez da? Hala sentitu zen duzu. Bai, liburuan berean argitaratuta ikusteak eta aurretik ere ordenagailuan ja hartzen duzu distantzia bat, ez, oroitzapenekiko eta ja ez dira intzureak, esan nahi du, ja beste gauza bat da, ez, idatzita irakurtzen dituzunean, ez dituzu berdin bizi, ez dizute berdin afektatzen, unkitzen, ez, eta ez duzu hainbeste sufritzen, esan nahi dut, ja beste gauza bat dira. Zer esanik ez, Ibonen ahotsean entzun nituenean lehenengo aldiz adibidez, erabat beste batenak balira bezala hain zuzen ere horrek egiten zituen interesgarri, ez? Baina tira, Ibonekin betianik izan dut gogoa zerbait egiteko, pena bakarra da, ez dugula gehiagotan kuintzi ditu, 10 urte baina gehiagoz lagunak gara, eta egunero gaude kontaktuan dela telegram bidez edo telefono bidez, baina gogo handia neukan berekin zerbait egiteko, eta bai, liburuak bazuen, nik uste dut ahots goran eta irakurtzeko aukera bat ematen zuen, orduan horri gainera gaitzen badiozu, liburuan egiten diren abestien hainbat eta hainbat referentzien Ibonek bertsioak egiten ditu liburuan agertzen diren abesti horietako batzuena,
Eta orduan bestela inoiz joko ez nituzkenak. Bestela inoiz joko, zorionez bestela inoiz joko ez lituzkeen hainbat eta hainbat abestirena. Eta nik uste dut biak uztartuta, oroitzapenak ahots goran irakurrita eta horiek abestien bersioekin tartekatuta, nahiko ikuskizun itxurosoa geratzen da eta nahiko harrera ona izan du orain arte egin ditugun saioetan behintzat. Nola izan da zure irakurketa esperientzia? Lagun handia izan da eta bere idazkera ere asko miresten dudanez, baina hurbietik ezagutzen dudanez, deskubritu dut bere gauza pertsonal asko, baina gutxien interesatzen zaidana, nire ustez liburu batetik horixe da. Claro, hor lotura afektibo handia dago eta nolabait borroka horretan irakurtzen dut. Urrundu nahi horretan, baina aldi berean aritz da, ez? Eta nik uste dut, belaunaldi berekoa gara, nolabait, herri berekoak edo, eta orduan horrek bai eramaten zaitu, nolabait, hor kontatzen diren gauza asko, nire azalean edo bizi izan ditula dela pentsatzera, ez? Baina nire ustez interesgarriena da hortik joaten den guztia. Esan dut, lotura horretatik liburuak funtzionatzen badio beste inori. Eta, orduan, beste leku batean jarri behar zara horrela irakurtzeko, eta ariketa horretan saiatu naiz kokatzen nire burua, eta asko disfrutatu du zentzu hortan. Sortzaile bezala, zer da jaso dezuena aurkezpen horietan zeuek publikoarengan? Emanaldi bakoitza oso ezberdina da, eta gainera aurkezpen asko egin ditugu Txingudi aldean, eta aritzen ezagun askoren aurrean, eta lehen aipatu dudan bezala, distantzia hori lortu ezinean, baina horrek ere ematen dio beste grazia bat, emanaldiei. Teknikoki esan dezagun, niri eman dit aukera berriro gitarrarekin eta aritzeko, eta nireak ez diren kantua jotzeko, kantu batzuk ez ezagunak nituen, eta beste batzuei nire ikutua emateko, edo nire erara jotzeko aukera eman diate, baina baita nik uste dut irakurtzea, kantu ez gain, aritzen zatian eta berak egiten duen irakurketak, erakusten du beste modu bat, nola, esan dezagun, gogoeten arteko distantzia, hor aukera ugari egon daitezke, ahotsaren modulazioa, eta ez da bereziki landu dugun gauza bat, baina egin ahala konturatzen zara zelako garrantzia duen horrek liburuaren mamia edo entzuleari edo hartzaileari helarazteko, ez? Orduan, ez da gauza bera eta jakina eta liburutik berak egin duen hautaketa. Gogoeten hautaketa, milaka ikuskizun ezberdin egin zitezken. Berak aukeratu dituenak eta esaldi batetik bestera doan zentzua, doan dagoen jauzia eta bien artean dagoen distantzia, dagoen isiltasuna eta hartzaileari ematen zaion denbora hori hartzeko, hala hurbilago egonezkero kentzen zaion aukera hori, ez? Orduan pentsatzeari aukerarik eman gabe, aurrera jarraitu, eta horrek sortzen duen, musika da hori ere, irakurtze hori, ez? Eta gero, testuari dagokionez edo, nik ikusi dut, memoria badela, lehen gai oso aproposa, ez, literaturarako eta tira askotan, memoriak eta niaren literaturak orokorrean oso fama txarra dauka, ez, eta askotan lotzen delako idazlearen egoarekin eta uste baitugu hori, ez, idazle bat jartzen bada, berari buruz hitz egiten, bere buru asko maite duelako dela edo denalako gatik, ez, baina nik uste dut oso motore interesantea dela literatura egiteko, jendearekin konektatzeko ere, ze ikuskizunarekin adibidez ikusi dugu, nola, ez dakit, ni jendea ikusten duen pozik, hau da, guk irakurri eta bestu bitartean eta ikusten zenuen beste aldean zegoena,
nolabait pozik zegoela edo zerbait mugitzen zela bere barruan eta azken batean aktibatzen zuela zerbait, ez? Uste liburuak berak ere aktibatzen duena, ez? Hau da, irakurlearen memoria eta irakurlearen askotan ispilu bezala, ez? Batzuetan bat eginez hemen agertzen diren oroitzapenekin, beste batzuetan kontra edo beste batzuetan liburuaren hutsuneak nolabait betez, ez? Norbere erara, ez? Eta hori gero ikuskizunera ere nik uste lortu dugula eramatea, ez? Eta ikuskizunarekin berarekin ikusten zu jendea ez bakarrik ondo pasa modu ludiko, ez, batean baizik eta nolabait lortzen duela zerbait mugitzea ikuslearen baitan ere, ez?